gaur martxoak 8 emakume langileon eguna da eta gure bizitzekin negoziorik ez lelopean aterako gara kalera, besteak beste aldarrikatzeko, gure salatzeko gure emakume langileok bizi ditugun egoera prekarioak, baita lan baldintza kaskarrak ere. Hiru hilabete pasa dira azararen 30ean atera ginela kalera greba feminista orokor egun hartan, zeinetan aldarrikapen askorekin atera ginen kalera eta martxoak 8ean ere bide berdinetik jarraitu nahi izan dugu, ezta? Urgentziazko egoerei aurre egiteko neurri zehatzak eta irtenbide zehatzak exigitu nahi ditugu, ez bakarrik instituzioetan, baizik eta etxeetan, kaleetan eta eragile sozialetan ere. Zaintza lanak oraindik ere dohainik eta aitortu gabe egiten jarraitzen ditugu, horrek zuzenean prekarizaziora eta zapalkuntza egoeretara eramaten gaitu, eta hori aldatzeko bermeak behar ditugu. Horrekin batera, palestinar herria jasaten ari den genozidio eta sarraskia salatu nahi dugu. Badakigu emakumeon gorputzak beti direla lehen konkista lurralde, ez? Eta orduan Euskal Herritik bidali nahi diegu gure elkartasun eta maitasun guztia. Eta azkenik, aurtengo martxoak 8ean ere ezin izan dugu kanpoan utzi emakumeok jasaten dugun indarkeria matxista, estrukturala dena, eta horregatik estrukturazko eraldaketak exigitzen ditugu. Zergaitik gaude hemen eta zergaitze aldatu da urtero egiten dugu hau? Nola ikusten duzu aurtengo martxoak 8? Ba, aurtengo martxoak 8 urtero bezain garrantzitsua ikusten dut, zeren etengabe ikusten ari gara matxismoa arlo guztietan hartzen duela tokia. Badela politika, familian, sare sozialetan beti badago, eta guztiarekin akabatu arte martxoak 8 beharrezkoa izango da. Porque queremos que este termine de una vez. Pero que es una gozada, yo que ya tengo mi edad, que empezamos en el 77 y éramos 15 y que hoy estemos tanta gente. Estoy muy contenta y todas también. Gora borroca feminista. Gora y gora y gora. Porque es necesario, desgraciadamente la sociedad nos ha demostrado que debemos seguir saliendo a la calle para luchar por los derechos de las mujeres en todo el mundo. Como soy una chica gazatí y ya sé que todo el mundo allá piensan que están solos, pues yo he decidido salir en el nombre de todas ellas para enseñarlas que no estáis solas y que toda Navarra está con vosotras. Faltan muchas, las que han asesinado, las que están a la cárcel, las que no pueden porque han trabajado toda la vida y hoy no pueden salir, las mujeres palestinas, las mujeres de todo el mundo que están en guerra. A todos los señoros de todos los gobiernos de derechas y ultraderechas que se atreven a jugar con nuestros derechos. A todos los señoros que se infiltran en los movimientos feministas haciéndose pasar por aliados. ¡Que os vemos! A todos esos señoros que se atreven todavía a cuestionar si tenemos derechos o no derechos con nuestro cuerpo. A todos esos y a todos los que les escuece todo esto. Gora borroka feminista. Gora. Guk ere emakume pensionista bezala gauza asko ditugu aldarrikatzeko. Bai zaintza lanak, bai alde guztietatik.
pues pensio txikiagoak eta dena, eta hor egon behar dugu kalean egunero. Hori da pixka bat, hori bakoitza bere arloan lan egin behar dugu emakume guztiok. Nik uste dut aldatzen gaudela eta asko daukagula egiteko, baina bueno, etorkizuna aldaketa feminismoa dan datza eta gaur etorri gara ona, pues hori zaintzak aldarrikatzera berdintasunean jarri behar ditugula eta emakumeak kokoteraino gaudela denbora guztian zama hori eramateaz, ez dakit, herentzia prehistorikotik. Aldatu behar dugu, hobetu behar dugu, evoluzioa da bidea eta gora borroka feminista. Iesker!